proiektua Bai Euskadi Elkarteak kudeatzen duen egitasmoa da, eta gaurkoan Donostin gaude, lotura kooperatiba elkartearen egoitzan. Gurekin Idoia Iradi eta Dani Hernandez izango dugu, eta esplikatuko digute pixkat loturaren ibilbidea, zer egiten duten, nola sortu ziren, zer egiten duten, eta zer nolako proiektuak dituzten etorkizunari begira. Dakizuen bezala, saioak 15 minutuko iraupena dauke, eta gero galderak egiteko tartetxo bat izango duzue, pixkat, Dani eta Idoiarekin interaktuatzeko. Orduan, animatzen zaituztet galdera horiek egiten, nahi dezuna, pixkat planteatuz, eta, pixkat ze komentatzen diguten. Orduan, pixkat Idoia eta usten zaituztet. Kaixo, Davidek esan du bezala, ni Idoia naiz, eta bera Dani da nire lankidea. Nik pixka bat loturan ibilbidea salduko dizuet, bai? Orain 6 lagun gaude, baina hasi ginean 8 ginean eta dena gatoz Hispabistatik. Artean, 8 gure lankide baten lokal batean Ergobin elkartu ginean aria ez galtzeko, bai? Egiteko eta ikusi genuen gurekin ondo egokitzen zen nortasun juridikoa kooperatiba zala. Egitura horizontala daukagu eta gero konziliazio ere baita bultzatu egiten dugu, ez? Dakagu kriston askatasun ematen digu. Gure kontan, hasi ginen eta masei eta gure zerbila hauekin zero askok nundi noa eratuzten marketing, salmenta, bezeroen arretarako departamentuei laguntzen diegun bereien prozedurak ezagutu arazten eta bideratzen garapen produktibo bat egiteko. Eta, garapenean arloan, nire lankidea daneik jarraituko du. Hasieran, nik uste pixkat zuk esan dezuna, nahiko azkar eta jarraian. Azkar, bai. Matizatzea edo gehitzea. Esan bezala, kooperatiba gea, hemen deno gea bazkidek eta denoa daukagu ardura edo berdina. Horrek, batzutan, zai esaten da, erabaki guztik denon artean ere hartu bat dugu eta ados egon, eta bestei konbentzitu eta alako gauzak, baina horren aurretikan ezagutzen ginen eta bagenekin zeinekin eginen enpresa montatzen. Zerrena, oain gehienak gea aita edo ama, oso ondo datorkigu, umeekin bakizue hori gaixotzen diala, edo horre badagola, edo ezakizzer, aurretikan genukan filosofia datorkigu, ezta. Hor markatu edani, umiak eta oaine baita gurasoak baita. Bakizue. Osea. Eta badakago lankide bat ere txakurrak hartzen duela honea, eta da hemengo maskota bezala, abisatzen digu norbait datorrenean, eta da. Bai. Eta, gure filosofia beti izan da lana dela herramienta bat, ezta? Osea, ez dugu bizi nahi lan egiteko, baizik eta aldean. Nahi gea gure sorte ordua betetzen, eta ez gutxigo, baina ez gea hasieran ematen ginen imprenta, irudi korporatiboa. Oza, beti eta espezian hortan diatu garapena. Web garapena. Hor, ezke eta baina hola horoko dituen arazoa konpontzen. Web bidez eta garapen pertsonalizatu bat ez. Programinatik lehenengo ez daigu gustatzen guretzako mugatzea
da, gu datoz funtzionalitate guztiak eta azkeneko eta eraikitzen dugu datu eta sistema bat berezia eta espezifikoa datu bientzat.